Kaixo, gu 5. mailako ikaslea gara. Eta gaur ohitura osasuntsuak erakutsiko dizuegu. Baina Malen, zer da zabiltza? Etorri gurekin kirola egitera. Niri, ez zaita xola, ni telebista ikustera noa. Zuretako txarra. Kirola ona da gorputzerako, bestela gaixotasunak edukiko duzu. Bale, abeto pentsatu zuekin joango naiz kirola egitera. Bazen! Zerbait jatera? Bale, ni platen bat ekarriko dut. Guk portako patata fresituak ekarriko ditugu, gozoagoa daude eta. Bai, gozagoak daude, baina platano osasuntsuagoa da. Ba, ez zaigu axola. Elikadura osasunaren parte da. Txarto jaten badugu, azarretan izike izango dugu. Ondo jaten badugu, entzai eta posik egoten laguntzen du. Elikadura txar batek gaixotasun asko sor dezake. Adibidez, minbizia eta abar. Guri berdin zaigu tontokeria horiek. Bazuen akotxan! Guazen eskua garbitzera. Eskua garbitu? Norako naska? Naska zure eskuak ematen dute. Bueno, nik ez dut eskua garbituko, eta punto. Zikila zara, Lotxagabeak, ez esan horrelakorik. Baina egia da, hori arroz esku zikinak dituzu. Bueno, eskua garbituko dut eta punto. Hola, Manuel. Higiene oso garrantzitsua da gorputzerako, gaixotasunak ez edukitzeko eta garbi egoteko. Gogoratu, zuen gorputza zaindu. Guazen, atxedena nahi du. Ni Coca-Cola eratera noa. Baina lo egin aurretik ez da ona Coca-Cola eta kafea eratea. Niri bosta xola. Ez esan hori. Bale, ez dut Coca-Colarik edango. Guazen lotara. Ni ez naiz joango lotara, mobiarekin geratuko naiz. Coca-Cola eratea lo egin aurretik ez da ona, baina mobiarekin jolasten egotea ere ez da ona atxedenerako. Azarra zaude? Ez! Emozioak oso garrantzitsua dira. Emozioak kudeatzen ikasi behar da. Hau zena guztia? Espero dugu ikasi izana. Eta gogoratu zaindu zuen osasuna.